Udal hauteskundeen bigarren itzulia eginda Barda Aetzen eta Aetzen zerrendak eta Ramuntxo Labatek irabazi dute eta 2026 arte biraiek izango dira bertan agintzeko ardura izango dutenak. Eta makean Euskal Selekzio orain elkartearen lehen batzar nagusia egin dute ekainean Frantzia eta Espainiarekin parte hartzea ukatu zuten pilotariei babesa ematea du xede baita 7 herrialdeak batuko dituen Euskal Selekzio bat izatea edo lortzea ere. Arratsaldeon ikusentzuleo jarraian landuko ditugu luze eta zabal gai hauek guztiak, baina nola ez. Zuberoan egun berezia izan genuen atzo eta gaur ere maskaradak izango ditugu protagonista gaurko saioan. Ongi etorri. Mila esker berriz deneri. Aldaketa handia Aetzeko herriko etxean, orain arteko gehiengoa zatiturik, 2 zerrendetan aurkeztu da, eta lehen aldiko abertzaleen taldean nagusitu da igandeuntako herriko hauteskundean bigarren itzulian. Sekulako poza eta nola esplikatzen dugun emaitza simplea da, aipatu dutan bezala garaipena gurea da. Egan nahi dut ez da pertsona baten garaipena izan, baizik eta zerrendat batena. Lehen itzulian esperantza piztu zitzaigun eta egan bezala, aste batez aritu gila etxez etxe egunero eta emaitzak hor dira, lortu dugu, elaman dugu lan polit bat eta aeztarrek gurekin konfiantza dute olai eta gure olai, gure herriaren geroa arduratzea eta kudeatzea. Bi itzulien artean abertzaleak emaitzak hobetu dituzte, eskua deneri luzatu diete, bozemailen erdiaren babesa baizik ez baitute lortu eta lehenagoko gehiengoa zatitua baizen. Hien arteko istorioak izan dira, aipatu genuen hasieratik, nahi izan dute txiki poderoa aeztarrei galdetu gabe, guk aspaldi gale egiten genituen hauteskunde horiek, gauzatu dira eta emaitzak hor dira. Ezin genuen segitu alako giro batean, galdu ditugu 6 hilabete, sobera da, hor badugu epe motzeko mandatu bat gula entzinean, mana arituko gila eta entzatuko gila elakusten aeztarrei zertaz gai giren. 70 bat boz gutiagurekin, bigarren tokian orain arteko lehen auzapez ordea. On n'est pas tout à fait surpris parce que Ez da sorpresarik, kanpaina bortitza izan baita hautagai batzuen kontrako erasoekin, giro nahasia deitoratzen du, batzuek gehiengoan 20 urtez egin duten bezala, orain ere lanean segituko dute oposizioan. Prestere gehiengo berriarekin lan egiteko, errespetua eta duintasunarekin. Aetzen taldeak 14 kontseilari ditu orain, Aetzezuekin taldeak 4 eta Aetze bihotzetik bat bakarrik. Je tiens à remercier les AESTAR qui se sont déplacés aux urnes. Hauzapez orde hoi honek bere talde berria eta bozemaileak eskertu ditu eta irabazleak zoriondu ere lanean segituko duela dio, hirigintza, eskola eta mugikortasunaren inguruan bertzeak bertze. Gehiengo berriaren lehentasun berberak beraz, merkatu handia nola hobetzen alden aztertuko dute ere 14 hilabete iraunen duen legealdian. Euskal Selekzioa orain elkartearen lehen biltzar nagusia egin dute makean. Ekainean Hendaiako agerraldian Pariseko munduko kopan Frantzia edo Espainiarekin jokatzeari uko egin zioten Ipar Euskal Herriko 15 pilotari biltzen ditu elkarte honek. Nahi ginuen gure aldetik Euskal Selekzioarekin parte hartu, naiz eta berba Frantziarekin deitua izan edo Espainiarekin deitua izan, baina gure helburua zen erakustea gu prest ginela uko egitea, ondotik Euskal Selekzioarentzat jostatzeko selekzio bat balitz. Abendu hondarrean nazioarteko pilota federazioak Euskadiko federazioa onartu edo ofizial egin izana ezusteko berri ona izan dela uste dute, galderak sortzen baditu ere. Aintzinamendu handia hori segur, orain artez baitzen sekulan olakorik lortu ofizialtasunaren bide hortan. Kezkatipia da gu bazterrean giren Nafarroa eta Iparraldea, nun sartzen giren, nola iten aldugun badira galderak, lehen pausu garrantzitsua da. Baina, lehen pausua da bakarrik, ezkira ono zazpiak denak elgarrekin. Taldean pilotari gazte asko sartu izana oso baikor ikusten dute.
eta hauek babesteko premia ere bai. Ez da erabaki egesa, gauza iniz galtzen dira bidean, baina badakigu haientzat ere lortuko ditugula gauzak eta plantan eman ditugula gauzak segur. Tartean Frantzia edo Espainiarekin jokatzeari uko egiteak hauen formazio zentroetatik kanporatzea dakarrelako. Frantziako selekzioa eta Espainiako selekzioa aspaldi hor direla, horiek baituzte entrenamendu zentroak, performantzia zentroak, pilotari onak ateratzen dira hortik, eta guk baditugu pilotari oso onak, eta ez dugu nahi horiek bazterrean egoitea, eta nahi dugu haien kirol maila ere erakus dezaten, eta nola guk ere garatu, nola entrenatu, nola bilakarazi pilotari oberenak ere. Baina horretako, dirua, trinketeak, ezkerparetat behar ditugu. Egun osoko egitaraua ere antolatu dute gogoeta eta funtsak biltzeko amets baten bidean. Nik nahi nuke munduko txabelketa batean parte hartu euskal selekzioarekin ala ere. Hasi da maskarada saesoina edo sasua zuberoan aurten Altzai Lakarriko gazteen eskutik. Azken hilabeteetako lanaren fruitua plazaratzeko tenorea. Lau hilabetea egela mustrakan eta hastin behin. Hastin behin denak alkarrekin eta beltze jaiki emini bat habose. Hastin kursin eta egun ikusiko gu hilabetetako lanan emaitza. 27 urteren ostean datorren emaitza, orduan izan baitzuten azkenekoz maskarada egiteko ardura bertako gazteek. Zerbait duzu horren egitea, zaharrek egin dizie, hoa egu eduzu eta eginen dizugu halbezala, dela untsa dukezu behin. Tipitik ikusitugu herritarrak holako kanaitzen eta hoi guen guia da mi bat gue herriai uhur egitea. Aurtengo xorrotxentzat are bereziagoa aizpak baitira. Zigarri konten gututz algarrikin aitzia, txipitik agututz ordin. Hortako duzu aizari aitzia xorrotx biak eta eksitatuike amini bat, festakizugu ze jente izanen den arresti juntan, ikusiko arresti juntan. Baina arratsaldeko emanaldia aintzin, jada jende andana bildu da barrikaden ikusteko. Biziki importanta da denentzat, lehena baltea jentzat jendeen aitzinaritea eta egiarentzat ere giro gozoa emaiten du, beraz importanta da bai. Euskararen txikitzeko manera bat da eta sibiroaren biziarazteko manera bat ere, beraz importanta da guretzat zaitea. Naiz eta 2026ko erreleboa hartuko dutenek hor petxoren bat ikusi duten. Eta hor, entzutia bai barrikada batetan erdi frantziez, erdi euskaz, nik pertsonalki ez txula soba komprenitzen nulaz frantziez sartzen den. Ez podiat guk dela euskaz eginen dugula eta halbezain untxa jabildezak euskaz. Gainontzean, untxa, Altzai Lakarriko gazteak. Geho bai, dantzaiak hun, xorotxak izigarri hun eta... Maskarada bototem herdena. Xorotxak untxa, ojo untxa. Goizeko barrikaden ostean, arratsaldean orduan ekin diote emanaldiari. Ofizioen txanda, baita herriko istorioak ezagutzekoa ere. Eta gazti! Herriko berrik, Ibar Eskuiniko berrik, eta kusiko duzi. Martxoaren 30 bitartean, 10 herritan ibiliko dira. Orotara 12 emanaldi, ohiturak agindu bezala lehena eta azkena etxean, Lakarrin atzo eta Altzain martxo ondarrean, neguko usadio zahar honen eskutik. Neguko erritoa, baino bedatzeari edo udaberriari begira egiten dena. Bai, lurraia lo dago, ez? Eta eskatzen zaio berriz iratzartzea, esnatzea, hartzari eskatzen zaion bezala. Eta orduan duk, euskal inautea, maskarada edo zen, euskal herriko zentokitan da, negutik, olentzerotik, erran leike, udaberrira doan denbora luzea. Lurra esnatzeko eta biztaleen biziarazteko. Joanen girela bai behitzen, negua pasarazten laguntzen du ere. Eta zuentzat ere gaurko giro hotza epeltzeko baliagarria izango delakoan, Lakarriko maskaradaren irudi eder hauekin gure gaurko agurra. Izan untxa, biba Siberua eta bihar arte. Bene gaztera genekin,